Nolakoa izan zen zuen lehen hastia dualian? Lehenengo hastian pixkat ikusi genuen nolakoa zen lan esperientzia, pixkat lan munduan, pixkat ulertzen bertako lan prozesuak. Nola egiten dezute eskolako denbora eta enpresako denbora orekatzeko? Enpresan egun batzuk ite ditugu, eta eskolan beste egun batzuk. Gero bai, beste kasu batzutan iteute lagun batek iteik goizian adibidez eskola jun, eta gero atxalde parte bat lanean. Ordu batzuk eskolan, beste ordu batzuk lanean. Eta gero honek kasuan, egun batzuk lanean eta beste batzuk eskolan. ¿Y cómo os organizabais el trabajo de clase cuando ibais a la empresa? ¿No perdíais tiempo en clase, en trabajo? No, vamos menos tiempo a clase, pero los profesores nos ponen trabajos un poco distintos a los que van todos los días. Los que hacen dual hacen pues como en otro grupo. Hacemos diferentes trabajos que los demás. Nos ponen otras cosas. Trabajos adaptados a nosotros, al tiempo que estamos. Zer trebetasun garatu dituzu dualian zaudenean? Enpresa baten produktu bat fabrikatzeko zelan prozesu ikusten dien, zelan prozesu dauden ikasi ditut. Pieza bat atatzeko lehenengo hau behar da, gero bestia, eta makina batzuk manejatzen ikasi dugu, beste gauza batzuen artean. Mantenimendu egiten ikasi dugu, eta segurtasunare importantia da. Bai. Zapatak, kaskoak, betaurrekoak eta biltzea. Riesgos laborales. ¿Qué diferencia había pues con la teoría en clase, con la práctica en la empresa? Eskua hartzezu lanian, motorretan sartzea, rodamenduko hartzezu hemen teoria asko eta sikiera praktika egitezu. Gure kasuan, dena gauza manualagoak dira, hemen tailerrian ibiltzea bezala. Manuala idatziz eta xeita berrian. Ze aholku emango zenioke duala hasiko duen pertsona bati? Ikasteko gogoekin jutea, gogoa jartzea batez ere. Laneako gogoak, ikasteko gogoak eta interesa erakustea. ¿Salidas laborales después de Dual la ves bien? ¿Qué salidas laborales salís? En la empresa que habéis hecho Dual, por ejemplo, os pueden coger. Lana txukun ite bazu eta ondo ibiltzea, jarrera honean nik uste hartzeko aukera kasura. Hoi da, puntualitatea, laneako gogoa, pixka jarrera kontuak, zeharkako gaitasunak. Enpresako kideekin da ze harreman eukizue? Pixkat eskolako harremana bezala. Erdi profesional, erdi laon, depende momentua modu batea o bestea. Zein da duala egiteko arrazoi nagusienetakoa? Nagusienetakoa egia esan dirua kobratzea, oso ondo etortzea gure edadean diru bat eukitzea, hilabete bukaeran, eta gehoia ikastea nola funtzionatzen enpresa batek. Enpresa baten lan mundua eta hola ikustia. Esperientzia laborala bai lortzezu pixkat. Jabakizu nola lan egitea enpresetan dela. Nola den lan mundua? Nola aurkitzen duzu eskolan ikasten duzuena eta gero enpresan aplikatzen duzuena? Batez ere jarrera kontuak. Adibidez, lana egin ondoren, lurra adibidez birutaz betetzen baldin hoi garbitzia, pixkat hoi ikustia, jarrera kontuak batez ere. Goia enpresan erakutsiko dizu zein, nola egin, eskolan ikasitako gauza batzuk, makinei buruz, kalibrea, mikrometroa eta gauza horiek ondo etortzea beti. ¿Y tú como estudiante, qué relación has tenido con los trabajadores de ahí? ¿Buena, mala? ¿Cómo han sido las relaciones? Por momentos mejores, momentos peores, pero en general, bien. Buena relación. Duala eginta ondoren, igual daukazu tentazioa eziteko goi maila bat eta ja gehatu. Ne asmoa ikasten jarraitzea, grado superior bat itia. Enpresak esaten bait lan egiteko, nik esango hiet, adibidez atxalden 4 ordu edo egiteko, kontrato a tiempo parcial adibidez. Eskolako ordu guztik eta gero atxalden lan pixkatin edo bestela etxea lanea juten eta jazta. Gero goi mailan bigarren urtean aukera dago berriz ere enpresa horretara bueltatzea. Praktiketan o dual moduan.
Eta enpresa gertu dakazute o oso irruti dago, eta karo, igual komplikazioak ekarri ditzake igual joateko enpresaraino eta hori, eta nola dijoa hori. Kontuan hartzea ikasleak mugitzeko ze modun, ez? Adibidez, karneta baldin badezuta motua, aldizute pixkat urrunago bidali, edo adibidez, ez badezu karnetik eta autobusen edo jute bazea, gertuagoko enpresa bat jartzizue, zure herrin edo saiatzea. Ne kasuan motuan jute naiz, Eta nek asun kotxean. Gertute gauzei gaina, hasi que ondo. Oso horra duala itea. ne ustez ez, ne kasuan 200 lanian eta 3 eskolan iteitu, eta ez zait, gogorregile iruditzen, Oitu itezea pixkat. Hasieran kosta egitea sartzen, baina behin aitzen zera ja oitu itezea. batez ere lehenengo eguna gogorrenak, hola. Ego geho ja ohitura bat hartzezu, eta ondo, ez hain gogorra. Azkenian ez egunero lanea jutia. Hor, eskola eta lana, ez da gogorregia ez. Zer detu aukezu? Ne Enpresan. kasuan, ne ordutegia 6-tikan ordu bita da. Niri ere bai, este benta aste hartetan. Baina, bueno, beste kasu batzutan bai, berandu esnatu, eta gero berandu bukatu. Atxalden bukatzeko aukera dago, 7-tik 3, Eta edozeinek joan dezake, igualera. edo zeinek ez. Gogoak eduki behar dituzu, hori da garrantzitsuena. Gogoa baldin baituzu ja, seguraski, ondo jungo zaizu. Gogoa gabe jute mazea, ez. Ja. Ez da gomendagarria. Notetan hori jozue jetxizatela o duala itezuelako. Bai, zehozena horitu dugu. Uke bai, pixka relajatua jungea, kulpa izan da, baina beste parte batetik gane bai, azterketa gutxia hoin ditugu, eta orduan azterketen nota hoi, onateaz gero, oso ondo etortzen zen lehen urtean. Aurten azterketa gutxi hoin da, jarrera batez ere ebaluatu behar da, eta bueno, pixka nabaritu da bai berapena. Guazen gorkari galdetzea berze esategun. Hor aipatu dian gauza batzuk berriz izpide ekartzaldera edo, aipatu jarrera kontua, duala denentzat ote dan o ez ote dan. Hor pixkat jarrera kontua gauza bada, baina hor kontu hartzen da asko lehenengo mailako esan ezagun rendimentua edo notak edo hor emandako maila. Hor lehenengo mailan ikusten da ikasle bat ez da bilela oso fin edo kostat ateratzen duela kursoa, horri esango zaio duala igual ez dela gomendagarria berak egitea. Hauen kasun, adibidez, Eneko eta Xabi, lehenengo maila errez pasazuten, duala egiteko asmoa gertu eta aukera eman zitzaien beste batzui bezala. Orduan, denentzako da, denentzako eta aukera, baina komila artean, hori pixate ikusi behar da bakoitzaren bilakaera. Gero baita ere, aipatu behar da, hor enpresa hor kontratua dago tartean, dirua dago, orduan ja ez da praktikatara jutea, jende guztia juten dela praktikatara, edo zein bidali dezakegula praktikatara. Hor enpresak aukera dauka esateko, ikasle hau nahi dut, hau ez dut nahi, edo bi irun artean aukeratzeko, aukera hori badauka, diru bat dengo dalako tartean. Orduan, kasu honetan, Eneko eta Xabik inbertzuten entrevista lehenengo, eta enpresak esan zuen, ondo hartuko dugu, ez dugu hartuko. Kasu honetan, hartu zituzten, baina, gerta baiteke igual, bin artean enpresak bat aukeratzea, eta horako gauzak. Hori hartu ez kontuan baita ere, jarrera batekin juteko orduan eta gogo batekin, behar bada enpresak zantzakela ez. Hori harreman laboral badagolako. Aurtengo kasuan, egon dia bi modalidade, bat, bi hauen kasuan eta beste batzun kasuan, undia astean 2 egun enpresara eta 3 egun eskolan. Eta beste ikasle baten kasuan, enpresak lan izulako, egunero junda atxaldetan. Eskola torriko izan, eta atxaldetan egunero jun enpresara. Ni uzete, bigarren aukera hau behar da gogorragoa dela eramateko, egunero tortzea eskolara eta gero atxalden enpresara jotea, orduak antzeko izango dira, baina, egunerokotasun aldetik uzete gogorragoa dela. Zuen kasuan, 2 egun enpresara jun, indezue, azelen astearte enpresara jun, hor lan topein, eta gero 3 egun etorri eskolara eta eskolan deskansatu. Indezue, bastante gutxi aurten. Orduan, izan datual, esan ezagun, eramangarriago bat, beste kasu batzuetan baino. Eta gaina, diru bat irabazi dezue, notatan pixka getxitare, nahiko ondo bezala. Eta hori, egia da gero, hori erdi maila egin da gero, gure gomendioa dela, goi maila egitea. Goi maila nire aukera dago duala egiteko, aukera dago praktikak egiteko duala ezbaldin bada nahi, orduan, enpresakin harremana gure ziklotan etengabekoa da. Gainera, horre eskolezatik eta joera da, lehenengo mailan ere praktikak egitea gomendatzen digute, aurte jungo dira ikasitzuek gomenzate praktikak egitera 3 aste. Orduan, nizet joera hori dala, enpresakin gero eta harreman gehiago aukitzea, gero eta momentu gehiagotan. Eta duala egiteko aukera bada.
bai, diru irabaztea arrazoi bat izan daiteke, baina beste da baita da, kurrikuluntxo bat egitea, ja, guztia hor arrasto bat enpresa batean ja, gero aurrera begira, hor lan egin dut, esperientzia pilatzea, ezagutzea enpresek ere zu langile bezala, azkenen hemen, baiara honetan, enpresa guztik elkarrezatu dute gutxi gora bera, orduan, enpresa baten ondo lan egin baldin bazu, beste artea juteko orduan ere, hor referentzia hori daukazu, eta pixkat, lan munduan ia pausok ematen juteko aukera. Betzako baina, gure erdi mailako zikloan, ez digo ematen garrantzia handirik, komina arten, esan ezagun, eziketa teknikoari, bai, baina neurri arte askoz importantea da guretzako jarrera kontua da, esan duna, puntual etortzea egunero, etortzea baldintza honetan, laneako gogo bat eukitzea, eta batez ere bigarren mailan, gu gainean egon gabe, zuek lan egitea kasi guk ezer esan gabe, hori da bilatzen duguna. Eta enpresan azkenean inorrez dago zuen atzetik etengabe, venga, egin hau, eta ez da honen inor esaten, buelta manta ez errein gabetzea ongo, hori da bilatzen duguna. Orduan, bigarren mailan hori xalantzen dugu gehien bat, tekniko baino gehiago. Enpresa, pues, ikasle bat eskatzeu genian, no? Pues, zer emate diete garrantzia, o ze eskatzeu ikasle horrek eukitzia. Bai, esan guri ez dut eskatzen ikaslea, ez dut eskatzen ikasleen esperientzia akademikoa. Ez da importan notak eta gehiago. Importan zaila gehiago, gu esaten baldin badiegu, ikasle horrek funtzionatuko dula lan eremu baten, eta tailer batean eta bar, daukate konfiantza gurekin, irakasleekin eta hori izan digute. Bai, bilatzen dena pixka bada, hori izan duguna. Ukitza gaitasun tekniko batzu, baina ukitza ikasteko gogo hori, ikasteko jarrera hori, kominarten lanik ez da honean, bezu lana bukautakoan, beste zerbaitetan hastea inor ezer esan gabe, gauzatxo horiek, igual ikusten ez dianak, eta erakusteko zailena dianak, baina horiek dira baloratzen dianak gehien enpresan aldetik. Eta baita ere, enpresa horren jarduera, segun ze jarduera dan, saiatzen gabiatzen, ikasle bat jarduera hortan ondo ibiliko dan uste dugu, baldin bada mekanizazio enpresa bat, ez dugu bialduko belteztiaen oso ondo dabilen bat hori duna guztoko, baizik da saiatzen gabi pixka bat, bako izan afinidadea bilatzen.